Bai, arratsaldeon guztioi. Gaurkoan niri egokitu zait gaurko hitzaldia aurkeztea, 51. jardunaldi hauen baitan. Atsegin handiz, aurkeztu nahi dizuet nerekin batera hemen hizlari izango dugun antropologoa. Ameskoetako suerte eta loteak limitaciones mendi komunalean baso guztiak eta lana aurkeztuko du. Hain zuzen ere bere master amaierako lana izan zen eta ondo ezagutzen dut bai Asier eta bai bere lana ere, bere master amaierako lanaren zuzendari izatea egokitu zitzaidan heinean. Eta hor, oso lan txukuna eta interesgarria egin zuen. Gaur azalduko digun moduan. Aipatzekoa da ere, Asier formazioz, bi formazio dituela, eta gaur egun gauden egoeran bereziki eskertzekoa da. Erizaina da lanbidez, antropologia ikasketak ere egin zituen, eta erizaintza eskolan irakasle izan du da hainbat urtez. Eta gaur egun gauden egoeran bereziki eskertzekoa da, bere lanetik tarte bat hartu izana hemen gurekin egoteko eta antropologiako lanari buruz hitz egiteko. Besterik gabe, berari emango diot hitza, gogoratu amaieran galderak eta egiteko tarte bat egongo dala, eta pentsatzen dute denok gozatu ahal izango dugula, orain gure mugetatik ateratzeko aukerarik ez daukagun honetan, Donostiatik eta Gipuzkoatik Nafarro aldera egingo dugun bidai honetara gonbidatzen gaituelako. Zurea da hitza, Asier. Bale, eskerrik asko aurkezpen polit ederrorengatik. Eskerrik asko bai Arrantzadi eta batez ere Fermini, garai hauetan zaila izanik ere animatzeagatik jardunaldi hauek aurrera eramatea, eta eskerrik asko ere bertaratu zaten guztioi. Aizpeak komentatu bezala, Ameskoatan kokatu nuenik nire master amaierako lana, eta galdetzeko moduko da ez nola, bukatzen du donostiar batek Ameskoan inguruko lan bat egiten. Nik txikitatik udarakan pasa ditut, Ameskoa barrena edo Ameskoa baja delakoan, Zudaire eta Goianon, eta betidanik udara asko pasa ditutan, hango jendea ezagutzen dut, eta betidanik jakin izan dut zerbait berezia zegoela mendi hortan, Urbasan hor mendian, banekien egurra urtero jiste zutela menditik, banekien ere Zudairetik Ubabara edo Balkon de Pilatos, orain duela gutxi arte Balkon de Pilatos zelako hortan dagoen bidezka batean ere Arabara zijoan karretera bat ateratzen zela eta bertan Ameskoako jendea egote zela polizia lanak egiten, eta ez nuen ulertzen oso ondo zergatik txartel batzuk zituzten horri biltzeko, beste batzuk horkoak ez zirenak ezin ginen pasa, banituen galdera batzuk, baina adin horrekin ere ez diozu garrantzi asko ematen, eta pixkanaka jo nintzen ulertzen zergatik izan zen orduan, pixkat hortik nire erakarpena Urbasako mendien inguruan. Egingo dudan aurkezpenean hitz egingo du pixka bat Ameskoa tarrek Urbasaren partzela batean dituzten eskubideen inguruan, erabilpen eta ustiapen eskubideen inguruan, eta saiatuko naiz pixka bat gaur egungo errealitatearekin talka egiten duen errealitate bat esplikatzen. Hortarako lanean murgildu aurretik pixka bat zati teoriko bat esplikatuko dut, kontzeptu batzuk azaltzea garrantzitsua iruditzen zaitelako. Hurrengo diapositibak argazki gutxikin dijoaz eta letra askorekin, baina ez agobiatuz gero argazki asko sartuko ditut bai. Baina beharrezkoa iruditzen zitzaidan lehengo zertzala teoriko batzuk sartzea. Gaur egun bizigera garai neoliberal batean, kapitalismoak edapen handia duen garai batean, gaur ari gera iaia ospatzen bidenek ea irabaziko dituen hauteskundeak hori da nivela. Orduan, garai hauetan neoliberalismoak eta kapitalismoak garaipen handi bat lortu denean, sortzen dira ere resistentzia eta alduntze iraultzatxoak, eta orduan lortzen dugu
komunen erretorika eta desposesioaren aldeko diskurtsoak indartzea. Honekin esan nahi dut, gaur egun kapitalismoaren ideia zabala baldin bada ere, badaudela justo ideia horren kontra, aldarri hartzen dute indar batzuk, bai? Individualtasunen eta desberdintasunen aurka altxatzen den jendea. Orduan, hori importantea da jakiteko. Errealitate horretatik ere lortu egon daitekela beste errealitate ekonomiko bat edo politiko bat ulertzeko modua. Orduan, nire lanean asko komentatuko dut jabetza kontzeptua eta baita ere komun kontzeptua. Komunitatea eta jabetza. Askotan elkarrekin, beti elkarrekin agertza izkigun bi kontzeptu, bai? Lehenengo gauza, nire lanean komunitza erabiliko dut asko, eta nahi ditut ondo desberdindu komun hitzak izan ditzazken adiera desberdinak, gazteleran hitz berdinak, esan nahi desberdinak izan ditzakelako, baina nik lanean euskeraz ondo desberdinduko dituzuek ere ulertzeko, bai? Komuna, adjetibo moduan agertu daiteke, lo komun, orotariko euskal hiztegian, lo komun hitza, komun hitza, adjetibo moduan, lo komun bezala adierazten da, que pertenece a todos, komun, general, que afecta a todos. Bai, ez? Hori izango da denok ulertzen dugun adiera, ez? Komun, que afecta a todos. Eta gero komun sustantibo bezala, el komun, terreno komunal, monte komunal, lekua. Bai? Pertsona edo komunitate desberdinek batera kudeaturiko lurrak. Bi adiera hauek horrela aipatuta ondo desberdintzen dira. Bai, nik desberdintzeko orduan komunaz hitz egite dudanean hitz egingo dut baliabide komunetaz. Eta komunal hitza erabiliko dut espazio fisikoa determinatzeko. Hori ere importantea. Bai, ondare komunetaz hitz egingo dut, ez komunaz orokorrean. Edo komunalen inguruan hitz egingo dut, espazio fisikoaz ari geranean. Que pertenece a todos horretatik abiatuta, komun, que pertenece a todos horretatik abiatuta, tentsioan dauden bi terminotara jungo gera. Bat, komunitatea eta jabetzara. Jabetza beti aurkeztu egin zaigu edo jaso dugu lo propio bezala, posesión, propiedad, hori hemenen balin baden bago, legegileren bat edo abokatu bat edo beto ulertuko duni baino. Baina askotan jabetza lotua dago individualtasunera. Nere jabetzan dagoena da, neria da eta kitxo, ez? Eta hor komunitatearekin batalka egon daiteke. Bi terminau interpretazio desberdinak oso garrantzitsuak dira. Izan ere, depende, hitz bakoitzari, ze esan nahi ematen diozun, errealidade bat edo beste adieraziko digurrelako. Bai? Zer da komunitatea? Zer da jabetza espalin bada lo propio hori? Bai? Hitzen esan nahi bakoitzak, errealidade desberdinak definituko dizkigu. Bai? Orduan, lan honetan egin nahi dudana da pixka bat, lo propio, jabetza horrek kontzeptuak daukarren lo propio hori pixka eta utzi. Guretzako ez da osoikoa jabetza banatua duen lur sail batetaz hitz egitea. Gaur hortaz hitz egingo dugu, bai? Limitaciones mendia, mendi komunala. Herri desberdinen artean elkar banatzen dituzten lurrak dira. Bai? Orduan, jabetza kontzeptuaz hitz egiten dugunean, balin badago norbait horrelan eri asko gustatzen zaidana definizioa eraldatu dezakena, hori da Christian Hahn. Christian Hahnek egin zuena zen jabetzaren kontzeptuan barruan definitu zituen jabetza harremanean 3 eremu bezala. 3 eremu oso zehaztuak agertzen diena, bata zuzenbidea, bestea ekonomia eta politika. Berak esate zuen jabetza harremanean 3 eremu horiek oso parte hartzen dutela. Eta bata bestea gabe ezin direla ulertu. Bai, orduan, jabetza ulertzeko zuzenbidea ulertu behar da. Justizia, legeak, zuzenbidean barruan sartzen dena. Baita ekonomia ere, eta baita politika ere. 3 kontzeptu hauek komunitateari lotuta daude zuzenean. Bai, orduan, komunitateari lotua balin badaude, jabetza ere komunitateari lotuta egongo da. Ezingo da zerbait pribatua edo individuala izan. Bai, komunitatea eta jabetza ezingo dira bata beste gabe pentsatu. Orduan, jabetza ez da pertsona individual eta gauzen edo ondaren arteko harremana. Bai, jabetza kolektibitate baten inguruan gauzatzen diren harreman sozialen arteko eskubide multzo bada. Definizio bat oso iraultzailea, guk oain arte jabetza izan dugun ideiaren aurrean. Ez pasatzen gera, de lo propio hortatik, kolektibitate baten inguruan gauzatzen diren harreman sozialen arteko eskubide multzo batetara.
Bai? Bai. Ba, komunalak eta baliabide komunak, pixka jabetza kontzeptu hortaz hitz egiten, pipilean egon ziren antropologian gutxi gora bera 19. mende amaieran. Herri primitiboen ezaugarri kontsideratuta zeudelako. Eta garai hortan antropologiak herri primitiboak aztertzen zituelako batez ere. Claro, evoluzionismoa baztertzen juten den heinean, bigarren plano batera pasa ziren, ikerketa hauek ere. Eta gaur egun pixkat gehiago egongo dira ekonomiari lotuta. Baina ez bakarrik ekonomiari lotuta, Bale. Baina, bueno, komun eta pribatu afera bat egongo dela komentatzen balin badegu, komentatu beharko ditut ere, pixka bat bi korronte hauek, bi korronte dikotomiko hauek defenditu dituzten autore nagusiak. Bai? Komun eta publiko. Harding eta Ostrom. Bale, Garrett Harding izango zen, jabetza pribatuaren alde egon den diskurtsoaren liderretako bat, modu batera komentatzeko. Garrett Hardingek 1928an ateratzen du artikulu bat, izena dula Tragedy of Commons, tragedia de los comunes, eta bertan komentatzen du nola komunean kudeatutako lur baten ustiapenean beti bukatuko duen tragedia bat. Nola beti bukatuko duen tragedia batean. Irakurtzen dizu ezaditxo bat eta hemen oso garbi ikusten da. Berak nola definitzen duen jabetza pribatua dela kudeaketa modurik egokiena. ¿Vale? Imagina un pastizal abierto a todos. Perspectiva de un pastor racional. Cada pastor recibe un beneficio directo por sus animales que pastan ahí y enfrenta a un costo posterior por el deterioro de los bienes comunes cuando su ganado y el de otras personas pastan en exceso. Esaten du. Vale? Nik daka lursail bat. Beste batzuekin elkarbanatua. Nik ditut nire ardi edo behiak. Eta nik pagatzen dut beste nekazari batzuekin edo altzain batzuekin batera, kota txiki bat mantentzelanengatik. Baina gero era librean ditut askatutan ere larretan. Ze egiten dezu? Maximo beneficio, ez? Alik eta gehien aprobetxatu. Peajea denen artean pagatuko dugu, baina gero nik maximo beneficio atera nahi dut. Eta horrekin lortzen dezuna da lursaia izorratzea. Orduan, esatezuena zen hori kaos bazela eta horregatik komunaleketa ez dutela zertarako balio. Eta jabego pribatua zela bidea. Bai? Hori izan zen hildo bat nagusitu dena urte askotan eta gaur egun ere garai neoliberaletan nagusitzen dena. Baina pixkanaka ere indarra galdu duena Ostrom bezalako beste autore batzuen, ekonomilari batzuen teoriaren arabera. Elinor Ostromek komunalen aldeko diskurtso bat egin zuen eta pixka bat idatzi zuen Governing of the Commons liburuan Hardingen aurkako argudiaketa bat. Bera komentatzen zuena zen, lehenengo gauza, Hardingen artikuloa ez zuela balio, azteko lur komunalak eta sarbide libreko lurrak ez zituelako desberdintzen. Hau da, Hardingek planteatzen zuen, jabego komunala zerbait kaotikoa bezala, zerbait anarkista bezala, legeri gabeko zerbait bezala, eta Elinor Ostromek esaten du, komunala izatea ez du esan nahi legerik ez dagoenik. Bai, izan daiteke komunala eta ondo kudeatua egon. Bai, arau batzuk daude, gatazka batzuk daude, eta de hecho, gatazkak lehenago konpontzen dira modu komunelan kudeatutako lekuetan, pribatuetan baino. Bai, orduan hor bi korrontoien arteko talka bat dago eta pixka bat hor mugitu geha. Bale, eta hori izen nahi nuen adierazik, ulertzeko pixka bat lur komunalen kudeaketan egon daitezkeen talka desberdinak. Baina guazen orain Ameskoako realitatea ikustera. Ezagutzen ez balin badezue, Ameskoak Bailara, Nafarroako mendebaldean dago kokatua, hor Nafarroako planoan ikusten dezute gorriz, eta urdinez dagona izango litzateke Lizarraldea edo Tierra Estella, bai, eta ikusten dezute Eskubiko argazkian dagola kokatua, Urbasako mendilerroaren hegoaldean eta Lokiz mendilerroaren iparraldean. Eta bien artean egiten da Bailara bat, eta hori da Ameskoak. Las Ameskoas erderaz eta pluralean. Zergatik, bi Ameskoa daudelako. Ameskoa alta eta Ameskoa baja, Ameskoa garaia edo Ameskoa barrena. Bi Bailara baten barruan ondo delimitatuak orografikoki bi altuera desberdin hartzen dituztelako. Bai, mendebaldean dagoena altuagoa da bekoa baino, Ameskoa alta eta Ameskoa baja, argazkian oso ondo ikusten da. Bai, era berean ikusten dezute daudela herri desberdinak irudikatuak.
ezkerretik eskubira hasita ikusiko ditugu Larraona, begira hementxe, Larraona, Aranaratxe eta Eulate. Bai, horiek izango dira Amesko Altako 3 herri. Eta gero, Ameskoa Bajako, Ameskoa Baja herria. Bai, Ameskoa Baja herrian ikusten ez duten bezala, beste herri txiki batzuk ikusten dira, kontzeju desberdinek osatzen dutelako Ameskoa Baja. Bakedano, Goiano, Artaza, Zudaire, San Martin, Ekala. Hau ezaguna egingo zaizue agian Bakedano herria, hain zuzen ere Urederra nazederoa hortik hasten delako, hor uzten da kotxea, bisitatu balin bazuten noizbait, bai? Bueno, eta esan ditudan, kontzejo horietatik aparte eukiko ditugu San Martin eta Ekala. Eta hau polita da eta kuriosoa. Ze San Martin eta Ekala Ameskoa Baja udalerriko kontzejoak dira, baina orografikoki Amesko Altan daude. Eta esate dute, bueno, bai, eta zer, kuriosoa da, ze horre beraien artean gatazka daude. Esaten badiozu Eulateko bati, ea San Martinekoak eta Ekalakoak Amesko Altakoak diren esango dute ezetz. Ameskoa Barrena da Ameskoa Bajako kontzejoak diela eta beraz ez direla bailara hortakoak. Esaten badiozu Bakedanoko bati San Martin eta Ekala ea Ameskoa Barrenakoak diren esate dute ezetz. Ameskoa garaikoak direlako. Eta beraiek galdetzen badiozu esaten dute somos ameskoanos de Ameskoa Baja. Orduan, zaila kokatzen. Kuriosoa da, baina polita era berean. Bai, hau pixkat kokatzeko. Bale. Ikusten dezuten bezala, hor jartzizkizuet biztanleria datuak 2017koa, Ameskoa Barrenakoak eta Ameskoa Goienakoak, 750 biztanle batean eta 450 inguru beste batean. 1200 biztanle zari gara hitz egiten eta gutxi gora bera Ameskoa Barrenak, herri bakarrak, beste 3 herriek, baina biztanle gehiago dituzte. Zergatik da garrantzitsua hau? Bueno, gero esplikatzen detenean pixka bat, dituzten ustiak eta eskubideak arreta ditzen dulako. Bale, jarri izuet beste argazki bat, ikusteko orografia, arkatu. Bai, hemen, dakazuten argazki hau izango litzateke hemengo pareta hau. Bai, bueno, Ameskoa, leheno galdetu diazute ea zetarekin edo eserekin den, Ameskoak izena ofizialki Ameskoa eserekin da, baina egia da ametzatik edo kejigotik datorrela. Zergatik, Ameskoa Bailarako azpiko zonan, kejigo asko edo amets asko daudelako. Bai? Bailaran igotzen goazen einean urbasaruntz edo lokitzeruntz aldatzen hasten da vegetazioa. Eta gertzen daizkigu aritzak eta gero goian batez ere pagoak. Eta pagoa izango da batez ere ustiaketan gehien, batez ere ez, ustiaketan erabiliko den egurra. Bale? Hemen dakagun gona hau izango da aldaia deitzen diotena. Eta gero ikusiko dugu ere, hori importante izango delako termino hori ere bai. Limitaciones mendia beraz. Argazkian, ezkerreko aldea, bueno, hemen eskubiko argazkian da Ubabako balkoia edo balkon de Pilatos zen aleno, oain izen aldatu diote Ubaba deitzen da bakarrik. Pixka toponimia zarra berreskuratzeko asmoz. Eta hau, Ubaba hitzaz ez dute asko entzungo, baina norbait entzuten badio dute esaten balkon de Pilatos zuzentzeko modukoa izango, bale? Berai egia ezaie gustatzen herrikoei esatea balkon de Pilatos. Hemen dakazuten argazki hau, Ubabako biztak dira eta izango litzateke justo hemengo buelta hau. Bai, eta hemen azpian Urederra nazederoaren jaiotza egongo litzateke. Hemen Goiano, Artaza, eta hemen azpian ez da ikusten, baina Zudaire gutxi gora bera. Bueno, lehen aipatutakoa, Ameskoatako herri guztiek dakate komunean lursail bat. 5.180 hektareakoa dela hemen berde ilunez agertzen dena, modu komunalean kudeatua, eta deitzen da Monte de las Limitaciones de las Ameskoas. Las limitaciones, límites, izen desberdinak, bai? Limitaciones mendia. Baina behaien artean ere deitua el lantegi. Bai, euskal toponimia, abeltzainen artean, basotzainen artean, nekazarien artean, el lantegi. Eta hau komentatzen dut ere, garrantzitsua izango delako, aurrerago komentatuko duten beste gauza batean. Bale, hemen beste argazki bat, baina ikusteko pixkat orografia, nola hemen Monte las Limitaciones, egongo da, Limitaciones mendia, eta hau da leheno aipatu duguna, Ubaba, Urederra, eta hau den Ameskoak ikusten da altuera. Bueno, Urbasa mendia, modu komunalean izan da erabilia historian zehar.
duela milaka urtetik. Bai? Nafarroako erreinuan garaietik, Urbasako lurretan Nafarrek eduki dute ustiak eta eskubidea librean nekazaritzarako eta abeltzantzarako. Nafar guztiek, baimena zuten erabiltzeko. Ze gertatzen da? Bardeetako nekazariek eta abeltzainek eta beraien ganadua horre eramaten zutela. Sakanakoek ere Urbasari egote zutela. Eta ze gertatzen zen Ameskoarrekin? Etengabeko gatazkak egote ziela, ze karo, ez da handia ere, ez beste animalia jasotzeko. Eta egon dira gatazka pila bat historian erabilean inguruan. Salaketa asko, epaiketa asko, bai? Eta, bueno, egon dira dokumentu ezberdina daude, argitzen dutenak nola Nafarroako gobernuak edo aurrera lehenago Nafarroako erregek eta baimentzen zieten Ameskoarrei edo leheneste zieten lurroien erabilera. Carlos Hirugarrenak eskubide ofiziala ematen dio Ameskoarrei limitaziones mendian erabilerako 1911 urtean jartzen ditu lehenengo mugak. Banatzen dituenak Urbasa handia izango dena eta limitaziones mendia izango dena. Baimentzen dienak Ameskoarrei erabiltzen lur sail batzuk eta beste naparrei beste lur sail guztiak. Bai? Esaten dute Ameskoarrak beti oso fidelak izan direla Nafarroar koroari eta beti egon diren iraultzetan beti Nafarroaren alde borrokan ibiliela eta pixka da hori eskertzeko Arabarrekin eta zituzten gatazketan erakutsitako fideltasuna eskertzeko edo lur sail hori eman zietela. Gauza, 1911-1912 urtean lehenengo mugak ezartzen dira beraz, limitaziones mendia eta Urbasaren artean. Jartzen dira 151 mugarri, egiten marra bat, irudikapen marra bat, lehenengo mugak definituko dituenak. Mugarriak eukiko dute harriaren alde batean L izkia margotuta, edo tailatuta, eta beste aldean R, eta horrek esan nahi du. R-eren aldea izango zen real edo lo del rei deitzen diotena beraiek, izango dela Urbasaren aldea, eta L, limitaciones edo lo perteneciente al valle. Eta orduan, gaur egun aurkitzen badituzue mugarri horiek, gaur egun oraindik ikusten dira L eta R marka, gero argazkiren batean ikusiko da. 1512 urtean Fernando Katolikoaren kokista iristen da, Nafarroa pasatzen da Gaztelaren erresuma menpe egotera, eta ez da aldaketarik egoten kudeaketan. Gaztelako reinuak ez du aldaketarik ematen. Limitaziones mendia jarraitzen du, limitaziones mendia izaten behientzat. 1798 urtean desamortizazioak hasten dira. Gobernu liberalak, eta hor hasten dira desamortizazioak Espainia osoan. Eta adibidez, Gipuzkoan eta Araban eragina handia izango du desamortizazionek. Lur asko pasatzen dira modu komunaletik, kudeatzetik, estatuaren izena pasatzea publikora. Bai? Nafarroan ere, baina Nafarroan gutxiago. Eta justo limitaziones mendian ez da aldaketarik egongo. 1855ean Madozen desamortizazioan ere ez da aldaketarik egongo. Limitazionesek jarraituko du izaten Ameskoarena. Esate dute Madoz Nafarra zala eta horrek eukizuela pixka mangantxa. Limitaziones salbuespen bezala agertuko da beraz, aprobetxamendu komunal bezala. Beraz, 500 urtetan, lehenengo mugarria jartzeienetik gaur egun arte, ia ez da mugetan aldaketarik egongo. Ameskoarrek izango dute lur zati horren eskubidea eta Nafarrek Urbasako beste mendiena. Bale, nola kudeatzen da, kudeatu behar dira 5.000 hektarea? Bueno, egia esan ez da kigu oso nundik datorren, hori kudeatzen duen batzordea, baina deitzen da Junta de Monte Limitaciones de las Ameskoas. Esaten dute aintzinako batzarre, Nafarroan ainoikoak ziren batzarreetan oinarritutako junta bat dela, eta Nafarroako legean arabera izaera tradizionaleko korporazio bada. Horrek zesan nahi duen zehazki definitzea zaila da, baina baditu bere eskubide eta bere almenak. Junta de Monte Limitaciones izango da mendibarrutiaren kudeaketa aurrera eramango duena. Funtzio nagusiak izango dira aipatutako ordenantza edo lege horiek betearaztea, beti komunitatearen interesa aurretik jarriz eta oreka ekologikoa zaintzen.
Nola eratzen da biltzar hori? Mendiak kudeatzen duen biltzar hori? Bueno, betidanik, behaiek esatute, de siempre ha sido así, hor pixka relatiba izan da, nola da betidanik, de siempre ha sido así da herriko ordezkapena, herri desberdinetako ordezkariak bilduko dira mahai batean. 1851 urtean, Nafarroako lege pakzionatu ematen da, eta hor pasatzen da unitate administrazio tradizionaletatik pixka bat gaur egun ezagutzen dugun hautaketa modelora. Ordura arte ez dago oso garbi nola biltze ziren, esaten testu ezberdinak irakurri nituen eta gehienetan esaten zuten herri bakoitzetik ordezkari bat jute zela edo bi, baina gutxi gora bera herriko ordezkapena izate zela. Hau da, Larraona, Eulate eta Aranatxetik ordezkari batzuk, eta gero Ameskoa Bajatik beste ordezkari batzuk. Zer gertatzen da, Ameskoa Barrena edo Ameskoa Bajan, populazio gehiago dagoela beste 3 herrietan batera baino. Orduan pixkat, ez zen oso orekatua. Errepresentazio hori ez, gaur egun, 1851ko lege pakzionatuarekin aldaketarekin batera, egiten dutena da, herri eta kontzejuek pixka bat modu demokratikoagoan beraien agerpena edo mai hortan. Orduan, egongo dira 14 batzarkide kudeak eta mai hortan, eta izango dira 7 batzarkide Ameskoa Garaiko 3 herrietatik, Larraonako 2, Eulateko 3 eta Aranatxeko beste 2, eta gero 7 batzarkide Ameskoa Barrenatik. Eta hauek jokatuko dutela pixka bat aintzina jokatzen zen bezala. Naiz eta alkate bat egon Ameskoa Barrenan, kontzeju bakoitzak bere alkatea dauka. Eta erabaki zuten bere garaian, eta horrela jarraitzen dute, kontzeju bakoitzeko alkate bat jutea limitaziones batzarretara. Beraz, gutxi gorara ikuste zute Ameskoa Baja eta Ameskoa Altak errepresentazio antzekoa daukala batzordean. Eta Ameskoa Bajan edo Ameskoa Barrenan, kontzeju bakoitzak izango dula errepresentazioa batzarrean. Eta hori oso garrantzitsua da. Goiano bezalako herri batean, 50 pertsona inguru bizidia, edo gutxiago 40 pertsona inguru bizidia, eta beraiek ere beraien errepresentantea daukate. Bai? Bueno, limitaziones batzarrarena funtzioa izango da beraz, Ameskoarren interesak defendatzea limitazionesen ustiaketan, baina baita ere esan dut oreka ekologikoa mantentzearena. Eta hor sortuko dira talkak. Talkak Nafar gobernuarekin, Espainiatik datozen legeekin edo Europatik datozen lege ekologikoekin. Eta irakurriko izkizuet bi elkarrizketetan ateratako pentsaera, ez dakit, interesgarri edo, bale? Hauek dira Martin, izango litzat, Martin zala Bakedanoko alkate izandako bat, eta batzarrean dagoen bat, eta gero Juan Jose dela Goianoko nekazari bat. Batek esaten du, el monte limitaciones es nuestro monte, no del gobierno de Navarra. Imagínate que tienes una casa y no puedes utilizar una habitación. Cada año sacamos menos madera a subasta. Si nos recortan eso, no podemos pagar nada. Bai? Beraz, nik defenditu nahi dut, limitaziones mendia, eta nire herriaren eskubidea, baina era berean talka batean sartzen naiz ekologiarekin, ez? Ekologiarekin, Nafarroako gobernuak ekologistatzat duen lege batekin. Hau abeltzainak esaten duena, Juan Josek. Son leyes de conservación. ¿Y a ti quién te ha dicho que en nuestro monte queremos ser conservadores? ¿Qué es ser conservador? Por favor, que cada vez somos menos en las amescuas y cada vez el bosque está más cerrado porque no llegamos a limpiarlos y nos dejan cortar menos. ¿Eso es equilibrio? ¿Que mi ganado no pueda moverse del concejo? Galdera interesgarriak dira. Ez? Bai. Pixkat, eguneroko gatazka horrekin borrokatzea tokatzen zaio limitaziones batzarrari. Vale. Nork du eskubidea limitaziones mendi hortan abeltzantzan ibiltzeko, nekazaritzan ibiltzeko edo basozaintzan ibiltzeko. Bueno, definizioz Ameskoako bizilagunek. Eta horrela esan da oso erresa ematen du lertzen ere Ameskoako bizilagunek. Bale, baina zer da bizilagun izatea? Horre ere gatazka izugarriak izaten dituzte. Zer da bizilagun izatea? Segun hori galdetzen diozun, bizilagun izatea izango da gauza bat, eta beste batzui galdetuta beste bat. Adibidez, Zudairen etxea dakan edozein da bizilaguna?
Naiz eta udara makarri joan? Naiz eta hilabetean behin joan? Batzuk esatu dute baietz, beste batzuk ezetz. Baina normalean izaten da ezetz. Ze, karo, interes asko sartzen dira jokoan, bai? Bueno, duda horietatik ateratzeko, biltzarra garbi daka, ordenantzatan idatzita dago definizio zer den bizilaguna izatea ameskoatan. Eta da, bat, adinez nagusi eta judizialki gaitu edo adin txikiko emantzipatu izatea. Bi, 5 urtez bailaran erroldatuta egotea. Beraz, nik orain etxea erosten baet, eta urte bete pasata ni oraindik ez naiz bizilaguna. Naizetan bizi. Urtean 9 hilabetez bizitzea, interesgarria. Badagolako jende asko, batez ere hartazan adibidez orain, etxea egin duena hor, baina asteburutako etxe bezala. Bai? Etxearen titular edo jabe izatea. Hau da, alokairuan balin bada zaude, naiz eta han bizi urte osoan, ez dagokizu bizilagun eskubidea. Bai? Eta hau oso interesgarria da. Ze etxearen titular edo jabe bakarra dago. Eta beraz, komentatzen dute, etxe bat berdin bizilagun bat. Eta hori izango litzateke, etxe sistema historikoa eman dena hemen. Bai? Zuk eskubidea daukazu suerte bat eskatzeko, gero ikusiko dugu zer den, edo ustiak eta baimen bat eskatzeko, baldin eta etxe baten jabe baldin bazea edo parte bazea. Bai? Beraz, eskubidea etxeari lotuta gertuko da, ez bizilagunei lotuta. Eta hau interesgarria da, ze irakurriko izkizuet beste elkarrizketan hartutako pasarte batzu, bai? Eneko da Goianoko gazte bat. Somos unos 50 vecinos, o menos. Sí, bueno, los que estamos empadronados y vivimos de continuo, unos 30, pero unos 50 ya seremos. O sea, zifrekin dantza egiten du, sí, bueno, unos 30, o bueno, continuo 50, bai, enekok ere esaten du. Hala ere ez zaio inporta. Beretzako bizilaguna, bueno, bai, etxean, ez zaio inporta, udaran nordean, ze Goiano bezalako herri txiki batean dagola erdi abandonatua, ba, udaran jendea etortzea ondo dago. Baina gero galdetzen dio danean, bale, eta suertean inguruan ze iritzi dakazu. De cada casa uno, yo no puedo, pero con la de mi padre hacemos. Es que si no sería un descontrol. Ja, azten da, jendea etortzea herrira, baina, ojo, egurrustiak eta denentzatez. Cuando tenga casa tendré suerte. Vino, Martín, leheno komentatuetenak, vino una de Mallorca que se compró una casa y lo primero, qué bien, aquí regaláis leña, ¿no? Pues hombre, ni te has empadronado, chica, ni vives aquí, no sé. No, si una persona viene y vive aquí, enseguida se le da suerte, no hay problema. Juan José, los que vienen aquí a pasar las vacaciones se creen que el monte es suyo y ya quieren suerte. No, hay que vivir. Si no, el valle se vacía. Bai, sari bezala jartzen dute batzuk. Baina, bueno, interesgarria, danak daukate preokupazio bat bailararen ustearen inguruan, baina suertearen, mendiaren kudeak eta zitze egiten degunean, ja ez dakate iman gantxa. Bale, non ustiatzeko eskubidea, egurra ustiatzeko eskubidea, baleno komentatu dizudana, bai, limitaciones mendian. Eta hemen, argazkian ikusten dezute, urdinez, marra urdinez. Bale, bau izango da muga. Leheno aipatu izudana, muga banatzen duena R de real eta L de limitaciones. Eta baina ikusiko dugu urrongo argazkian politia. Komentatutako 1912 urtean komentatutako lehenengo mugarriak jartzen dira, lehenengo mugak eta jartzen dira mugarriak. Mugarria dira harri hauek, pilon batzuk, eta ikusten dezute leheno komentatu izudana. L de limitaciones. Harri askotan ja gastatu egotez da ikusten, baina oraindik batzuk aurkitzen dira ondo markatuta daudenak. Bai, L limitaciones eta harriaren beste aldean egongo litzateke R de real. Lo del rey eta lo perteneciente a los valles. Ikusi, hemen. Bai? Ikusten dezute, printzipioz piloi batzuk dira eta ez luke haratago joan behar. Baina beraientzat oso garrantzitsuak dira. Hoiek markatzen bai dutelako muga, ez hemen ikusten dugun paretak. Eta hori ikusi nuen elkarrizketetan ere bai. Irakurriko izkizuet beste pasarte batzuk oso interesgarria direnak. Juan José. No, el pilón es el que marca. Ni galdetzen nien, pero los pilones podréis quitar, ¿no? Porque ya tenéis un muro, no necesitáis. No. El pilón es el que marca. Nos marca la muga de limitaciones. El muro lo construyeron por dentro, por aquí. La mitad del pilón es del Valle y la otra del Gobierno de Navarra. Si te fijas, mira, bueno, aquí no se ve bien porque el pilón es viejo y está, mira aquí, L de limitaciones y R del Olrey.
Aquí le decimos todavía lo del rey a la parte de ahí, Urbasa. De la mitad del pilón para aquí es nuestro. Berez txorrada bada, zentimetro batzuk dira, baina ez da tontakeria, beraintzat oso garrantzitsua da. Medimos del pilón, no de la pared, Ángela. Petani, pero es lo mismo, ¿no? No que va, no es lo mismo. La pared está para que se respete lo que no se respeta. Nuestros terrenos los marca el mojón. O sea, si fuese por nosotros no se necesitaría pared, pero se pone porque los otros no respetan. Bai? Interesgarria ere bai. Eta hau izango da mendiko harresia komendatu izan, aia beranduago montatutakoa ikusita, gatazkak historian zehar jarraitu dutela bai naparrekin eta batez ere hasieran arabarrekin, erabaki zuten 1948an egitea ja harrizko harresi bat. Bai? Lehenengo gauza obra egin zutenean arabarekin itxi zuten, arabarekin eduki duten gatazka historikoa da. Bai, nire gurasoen lagun batzuk Zudairekoak dira eta beraiek dakate familia eulaten eta aranaratzen eta Larraonan eta Urrengo herria, ez dakit den Kanpez, ez dakit zein den, Urrengo herria, bueno, Arabako lehenengo herria, hori Fermi igual. De Larraona. Kanpez, no, ez? Kontrasta, hori da, kontrasta. Eta daude 4-5 kilometro herri batetik bestera, eta esate zuten, no conocemos a nadie. Osea, Ameskoa garaian denak ezagutzen dira, baina 4 kilometro dagoen Arabako lehen herrian kontrastan, no conocemos a nadie. Yo ahí ni a fiestas. Esan guratsua, ez? Bueno, pareta hori jarri zen lehenengo gauza horregatik, porque los de Álava vienen a robarnos, eta los de Álava decían, los de Ameskoa vienen a robarnos. Itzaldiaren hasieran komentatu izuedan karretera hori, itxia dagoena ubaba baina pixkalenago, da, arabarrek deitzen diote karretera de los ameskoanos. Eta arabara balin bazoaz, justo mugan dago harri bat jarrita karretera erdian kotxeak ez pasatzeko. Arriba dago, hori da. ¿Quién robará a quién? Nunca se sabrá. O no. Bale, nun ustiatzeko, bale, hemen txargazki hontan jarri dizuet gutxi gora bera ikusteko nola dago emanatuta dana, bai. Hemen egongo dira Ameskoa garaiko 3 herriak, eta hemen hori ez daude mugatuta herri bakoitzaren delimitazioak. Eta goiko zati hau izango litzateke limitaziones mendia. Bai? Orduan, zer eskubide daukate? Bueno, lehenengo herrika. Herri bakoitzak ditu, bere, behian ikusten dira delimitatuak nekazarien lursai pribatuak, gero egongo dira aldaiak hasieran erakutsi dizuetan gona hori, eta hori izango da herriarena, herri bakoitzarena. Eta gero aparte eukiko dute lur komunala limitazionesekoak. Beraz, egurraren garaik onenean, prezioz eta ondo zegoenean merkatuan, zeukaten eskubidea kudeatzeko limitaziones mendikoa, aldaiakoa, ez dela gutxi. Gaur egun aldaietakoa ez da erabiltzen, egurraren kalitatea okerragoa zen eta gainera prezioaz eta asko galdu denez, baina ez du merezi kudeatzeak. Bale, hau izango litzateke hauen kasuan. Eta gero, Ameskoa Barrenaren kasuan, berdina. Hemen ikuste dizkizu, more, hori egongo da Ameskoa Barrena da Ameskoa Baja, eta gero morez kontzeju bakoitza. Eta kontzeju bat, igual, eukiko dute behian bakoitzak, nekazari bakoitzak, abeltzan bakoitzaka, bere parcela edo pribatua, aldaia egongo da, izango dela kontzeju edo udalerriaren zati publikoa eta limitaziones mendia. Beraz, bere garai honenean zekaten aukera kudeatzeko limitaziones mendia, lur publikoak eta bakoitzak bere lurrak. Egurrak diru asko baliozun garaian, hori diru asko zen. Bira, hemen kontzejuen aldaiak, argazki hauek, hau izango litzateke Ubaba leno komentatu duguna, Zubair herria, eta hemen Azero herria Eurederra. Bale, zer ustiatzeko eskubidea? Bueno, printzipioz dena. Bai, ganadua aske usteko baimena, eta bai, egurraren kudeaketa. Batez ere zertan zentratu dira, gaur egun ganadua jarraitzen du garrantzia ukitzen, baina batez ere egurraren ustiaketa. Ze egur? Pagoa. Aritza gutxiago eta ja ametzata gutxi. Zertarako? Bat, historikoki baserrien egitura egurrezkoa izan delako, eta zuzenean basotik ekartzen zuten egurra. Altzariak egiteko eta etxetako erregai bezala.
Hiru argazki jarri dizkizuet. Ezkerrekoa eta erdikoa dira Goianoko elizaren argazki bat. Kanpandorrearena, eliza barruko altzariak, eta gero eskubian baserri bateko ekonomika adierazteko, gaur egun oraindik ere, egurrarekin berotzen dituztela baserriak. Eta hau da gauza bat niri pixkate atentzioa dituziana, zen nik ez nuen espero gaur egun horren beste jendek oraindik egurrarekin berotuko zitueni behaien baserriak. Dituzte sistema modernoak, baina egurrarekin funtzionatzen dutenak. Batzuk hibridoak, edo gasoilarekin, edo egurrarekin, baina gasa arraroa da ikustea etxeetan. Orduan dira, labea handi batzuk etengabe egurra botatzen dijoazenak eta etxea berotzen duela. Pentsa baserriak direla bataz beste 2-3 pisukoak eta harrizkoak. Beraz hori berotzeko egur asko behar da. Bai, kalkulatu zenbat egur izan daiteken, asko. Horregatik da garrantzitsua beraientzat. Zer kudeatzen dute? Egurra. Eta egurra banatuko dute 2 zatitan. Eta nik hemen gazteleraz bezala madera y leña euskeraz ere ondo banatzen ditut. Zurra eta egurra. Zur loteak deituko diot alde batetik modu publikoan herri bezala ustiatzen dituzten egurrei. Amezkoarrek egite dutena da, limitaziones batzarran bitartez, urtean gutxi gora bera 7.000-10.000 tona egur, pago egur, moztu eta subastan edo enkante publikoan saldu. Bai? 7.000-10.000 tona. Horrekin gutxi gora bera, ateratzen duten dirua gaur egun da 300.000 euro inguru. Horren herri txikientzat nahiko aurrekontuetarako nahiko diru garrantzitsua da. Baina hori gaur egun, 2018an, leheno askoz diru gehiago zen. Bai? Diru horrekin zer egiten dute? Subasta publikoan ateatako diru horrekin. Bat, mendiaren zainketa. Basozainaren kontratazioa, garbiketak, enpresa pribaturen bat hartu balin bada sastrakak eta kentzeko, orokorrean mendiaren zainketa, ziklo ekologikoak aurrera segi dadin. 2. Azpiegitura eta baliabide publikoetan inbertsioak. Hau da, bailaran dauden azpiegituren liburutegiak, polikiroldegiak, frontoia, futbol zelaiak, mendi elkarteak, geriatrikoak, horretarako inbertsioak. Berez juten baldin bazea meskoatara, herriak oso txikia dira eta asko kenduta bakeda notazu daire, herri asko oraindik ez daude oso ondo zainduak. Baina dituzte geriatriko eta instalazio batzuk oso onak. Eta hori da, limitaziones mendian parte, limitaziones mendian ematen dien diru horren inbertsioagatik. Bai, 70. hamarkadan, bizilagun bakoitzak 100.000 peseta jasotzen zituen gutxi gora bera. 70. 100.000 peseta urtean. Hau da, ez dituzten impostua pagatzen, dirua jasotzen zuten. Eta duela 20 urte, azken aldiz, 20.000 peseta. Inguru. 80. urtean, 80, ja, baina, bueno. Gertatzen aia zela rentagaia erabaki zutela, hobeto zela diru hori gordetzea aurrekontu publikorako. Bai, diru asko ari geha hitz egiten. Bale, orduan, alde batetik zurloteak eta beste aldetik egur suerteak. Dela lehen hain beste alizapatu duten ai suerte, ino ai suerte. Zer da suerte? Bueno, mozten diren 7.000-10.000 tona horietatik 2.000-3.000 tona geratzen dira bizilagunentzat. Hau da, zati bat publikoa, dirua bailararentzako, eta beste bat direktamente jendearentzako. Bizilagun bakoitzak, lehen aipatutako ezaugarria betetze dituen bizilagun bakoitzak suerte bat eskatzeko aukera izango du. Zer da suerte bat? Gutxi gora bera 5-8 pago, 5 tona pago, egur. Bai? Eta gutxi gora bera 300 familiek eskatze dute urtean. Horregatik 2.000-3.000 tona. Ze ezaugarri edo irizpide ditu suerte horrek? 2 gauza bete behar dira, egin behar dira suerte hori eukitzeko. Bat, uso, gozo y disfrute deitzen diotena, dala, lehenik ematen dizute gurra, baina da zuretzat, ezin dezu saldu. Mendi komunaletik hartu duzu, baina da zuretzat, ez azteko gerozu negozioak egiten. Eta 2, el lantegi konzeptua, leheno hasieran esan detela, limitazionez ideitze ziotela el lantegi. Zuzoaz eta zuk mozten duzu, zure lantegia delako. Bai?
Hemenen gehitu behar dut, aurreko urtean, bidali zidaten argazkia, pixkat lan egin da gero deskonektatu nuen, baina justo bidali zidaten argazki bat nire lagunek, bando bat atea zula udalak, esaten, lantegirena bukatu udala. Debekatze zuten segurtasunengatik bakoitza mendira jutea egurra moztea. Orduan, behaientzat hori izan zen, bizitza guztiara magu juten area. Orduan, karo, suertek dakaten bi ezaugarri nagusietako bat kentzen da. Debekatu zitzaien jutea eta moztea. Egin behar zutena zen kontratatu enpresa pribatu bat mozteko eta herrira jisteko egurra. Ameskoan, lehen komentatu bezala, ameskoatan etxe gehienetan oraindik egurrezko sistemak, egur beroketa sistemak erabiltzen dituzte, eta batzuk mistoak izango dira, gasoilakin. Ez dute triunfatu asko orain modan daude pellet edo nola di hauek, pellet edo hiek, sistema horiek, eta gasak ere ez du funtzionatzen, ez da iristen. Suerten garrantzia batez ere ekonomikoa da, bailaran, gaur egun, bai, energia doain dakate urte osoan. Trukean, beraiek landu beharko, orain arte beraiek landutako teknika bazen, eta aparte egon behar egunero etengabe egurra botatzen, baina garrantzitsua da, ekonomikoki begiratuta, eta suerten garrantzia oso handia izan da ere bai, modu sozial batean. Auzolana bultzatu delako, etxe desberdinen artean, eta elkarrekikotasun harremanak bultatzen direlako. Hau da, nik laguntzen dizut, baina gero zuk laguntzen didazu. Ez da espero modu ofizial batean itzultzea, baina itzultzen da. Bai? Orduan, harreman sozialen garrantzia eta harreman ekonomikoen garrantzia. Eneko, komentatzu, yo intento coger vacaciones para la leña. Vuelvo todos los junios que puedo y si no, pues bueno, en julio hago lo que puedo. A mi hermana no le gusta y no viene. Iñaki, ayudo a mis primos y me ayudan en lo que pueden. Antes solíamos ir mucha más gente, ya no, los que podemos, nos buscamos la vida. Javi, nosotros vamos Eneco, yo, Juan José, Miguel y a veces Andrés. Eneco, yo y Juanjo siempre. Miguel también si no está con las vacas y Andrés cuando puede. Este año no tiene suerte. A mí me ayuda mi padre y mis hermanos y mis primos, pero cada uno sube al bosque con el que puede, Martín. Mis hijos hacen la suerte con los primos y con mis amigos, Ángela. Gehienak ikuste dugu familia arteko harremanak direla. Hori da beste gauza bat, pentsatzen nuena harremanak izate ziela igual lagunen artean edo, baina ikusi dut batez ere familien arteko senide kortasunan oinarritutako laguntzak izaten direla. Bale, eta orain ingo betena da pixka bat azaldu komunaletik egurra nola iristen den tximinietara. Eta hau bai dela argazkien bitartez adieraziko detela, polita delako ikustea. Bueno, jo nintzen beraiekin pare bat astez bizitzea, eta beraiekin jo nintzen egurra moztea. Niretzako oso esperientzia polita izan zen, azkenean urbanita bat naizelako, eta baserritan artean guztua ibil nintzelako, baina gogorra, Bueno, lehenengo gauza orgoiko ezkerreko argazkian ikusten da, kartel bat markatzen dula perfectamente monte limitaciones de las Ameskoas, prohibido el paso. Bide horietatik ezin da pasa. Kotxeakin sartzen bazea multa bat erortze daizu. Bai, eta hori dago ere Ubabako parkinan ondoan, karretera hori, hortik jarraitu genuen. Hemen azpiko txartela da, leheno komentatu izuedan identifikazio txartela, bizilagunek dakatena, eta baimentzen diena terreno horietatik ibiltzeko. Etxe bakoitzak seinalatua daka suerte bidez tokatutako egurrak eta lekua, eta gaur egun den askoz mekanizatua dago, eta GPS koordenada bidez eta egiten da, baina bere garaian, toponimia bidez mugitzen ziren, eta gaina, zozketan bertan kandelak banatzen omen zituzten, ez da berdina karretera ondoan edo bidertzean tokatzea suertea, edo baso sakonean tokatzea, eta basoetatik eta mugitzeko ere, bai. Paper horretan ikusiko da, hor da bando bat, autorización de explotación de suerte de leña en hogar del 2018. Eta jartzen du, número 1 integrado por 6 árboles en pie. Bakoitzari jartzen diote zenbaki bat, eta gero zenbaki hori bilatu beharko dute. Bai, kasu honetan bat zenbakia Javierrena. Baina, gu jun ginen bere anaiaren egurrak moztea. Bai? Orduan,
GPS-ko koordenada jarraituta, iritsi ginen basoaren zati batera, eta hemen ikusten dira pagoak markatuak. Limitaciones batzarrak dauka kontratatuta basozain bat modu pribatuan. Askotan izaten da Nafarroako gobernuarekin lan egiten duen basozain bat, baina berez aurrekontu horren barruan modu pribatuan kontratatutako basozain bat. Bera juten da eta markatzen du. Motozerrakin egite izkio korte batzuk, eta hemen goian ezkerran ikustegu 54 zenbakia. Hemen leheno bat zenbakia ikusi egun bezala, hemen argazki hontan, bakasu hontan 54. Orduan, zuzoaz, eta bilatu behar duzu zure zenbakia. Marka ere hemen azpian, GN, Gobierno de Navarra, horko legearen arabera markatuta daudelako zuaitzak, bai? Eta orduan zuzoaz, eta 44, gaudan ere zuaitza. Hemen beko ezkerreko argazkian ikusten dugu ere beste mozketa bat dakala, horrek adierazten du hori baina gorago moztu behar dela. Suposatzen da oreka ekologikoan eta kalkulatuta dagoen historia badela, niko sondo hori ez dominatzen, baina, beraz, aukiko dugu, beko korte hau eta goikoa zenbakiarekin, hemen ere zenbakiarekin. 54, bintokatuta gero, zuaitza mozten dira. Familiakoitza, hori 5-6. Gaur egun motozerraz, baina leheno aizkorarekin egingo zen eta horrek ordu asko eramango zituen. Eta zuaitzen zatik eta. Karo, prozesu hau egun askotan zehar egiten da. Baina egun egin genuena, niju nintzen egunetan egin zutena zen, zuaitz bat hartu eta prozesu osoan ere aurrean egin ikusteko nola egite zuten. Hemen ikusten da, zuaitzak nola mozten diren, eta gerora garraiatzea. Bai, gaur egun, badaude enpresa pribatu batzuk bailaran, zu kontratatuta ere, beraiek egiten dizutela lan hori. Jun, moztu eta zure baratzeraino edo zure eraraino eraman. Eta, orain arte, hautazkoa zen, baina orain badirudi derrigorrezkoa jarri dutela. Gero behin, bera, herrira jeitsita, baratza edo eran edo larrean egiten dutena da txikitu. Eta orduan bai bihurtu da egurra, sutarako egurra, bai, ikusten dezute hor, Javier dago lanean txikitzen, erabiltzen dituzten tresna gaur egun modernoa dira, baina leheno ere aizkorarekin egite zen. Eta ni gaina aukinuen surtea probatzekoa, eta benetan zaila aizkorarekin ibiltzea. Eta gero lehortzea, azkeneko prozesu izango zen lehortzea. Eta oso interesgarria da, hemen argazki hauetan ikusten deguna da baserriaren kanpoan, bai? Txabola hau dago baserriari pegatuta, hau ere ikusten da baserrian dela. Lehortzea begibistan egin behar da, zure baratzean edo baserrian pegatuta, baina begibistan egon behar da. Kontrolatzeko nahi duen momentuak limitaziones batzarrak, ea egurraren erabilpen egokia egiten ari zaren edo ez. Hau da, edo zein momentutan agertu daitezke zure etxean eta galdetu, egurra? Ez da, eta ze egin dezu 5 tonelada egurrekin? Ja erre dituzu? Ez, saldu egin dituzu. Pixkat hori kontrolatzeko, derrigortuta daude eukitzea biztan. Eta hori da pixka bat, lana. Txoin. Ondorio bezala, lana planteatu nuenean, suerte eta loteak pixka batean pentsatu nuen garrantzia gehiago zekala alde sozialak ekonomikoak baino. Hori izan nire ideia lana egiten hasi aurretik. Nola gazteak bueltatzen ziren udaran, egurrarekin laguntzera, dena oso polita, dena laguntzen elkarrekikotasuna, senide eta lagunen artean, baina gero realitatea da oso gazte gutxi laguntzen dutela, gehiago tiratzen duela agian alderdi ekonomikoak, eta ez balin bazuten urteren batean laguntzen ezela ezer pasatzen. Orduan, pixka bat hor nire ideia gaur egun alde ekonomikoak sozialaren gainetik garrantzi gehiago ezote duen esango nuke. Dena den hori, aizpeak aipatu bezala, unere TFM-ko lana litzateke eta pixka bat egia da nuela lortu sakontzea, agian benetan ondorio sakonagoak ateratzea lortu arte. Orduan, pixka hor zintzili geratzen da eta hori izango litzateke hurrengo pausoa. Pixka gehiago sakontzea ikerketan eta jakitea galdera horren erantzuna zein litzateke. Eta bai, eskerrik asko. Norbaite galderarik balin badauka, saiatuko naiz erantzuten. Bota.
ordenanza bat limitacionez eiza mitxarroak, badakizu zer da mitxarroa? Muxarrak. Nik uste, muxarra... Lirones. Bai, baina ez du eizan inguruko, ordenantzetan eizan inguruko ataloa bat zegoen, ez du espezifikatzen animalia zehazki, eta badakit batidak eta autorizatzen diela. Ez dakidana zehazki ze animalien inguruan badakit, adibidez basurdeak eta negua sartzen denean eta gozeazten denean askotan beraino jaisten diela herriraino, eta batidak antolatzea. Orduan egean muxarren inguruan ere ingo dute. Ez dakit zehazki animalia zeintzu dian. Badauka lehen sarrazina bat egina basogintzak eta hartzaiak mitxarrok edo muxarrak hiltzeko, los mataban para comerlos y para sacar la grasa. La grasa que decían que era muy buena para masajes y para hacer cosas de reuma, contra enfermedades de reuma, ¿no? Y beste galdera, he visto una diapositiva con 3 imágenes de un aparato peligrosísimo que es el que se usa para cortar la leña, esa especie de sacacorchos que es peligrosísimo. Si se encuentra uno con un nudo o con alguna cosa de estas, como esto es un trabajo muy mecánico, pues alguno se lo ha metido por el vientre, ¿eh? Antes eso se hacía con un burniciri, con una cuña y con la porra, que también es peligroso, ¿eh? Ahora ya hay unas cizallas hidráulicas, sí, que corta mucho más. Sí. Oye, no te he oído decir que la madera que se utilizaba sobre todo antes para hacer traviesas de ferrocarril, la venta de esas toneladas de los árboles grandes, no de las ramas y de los pies de haya, de pagoa, onac, se vendían para hacer, aparte de construcción, para hacer específicamente traviesas de ferrocarril. Luego, claro, vinieron las de hormigón y se acabó el asunto. Bueno, durante el TFM sí que comentó que aparte de las suertes y de las lotes hay otro tipo de gestión, eta hor pixka aipatzen da beste erabilera batzuk erabiltzen diela. Nuen gehiegi sakondu nahi hortan, ere ez deta aipatzen adibidez ikaskinen asuntoa, eta oso urbasan eta oso garrantzia handia izan du Lokizen eta hori horregatik. Bai, ez dut gehiagi sakondu nahi nuelako zentratu suertetan, baina bai, lanean bai pixkat gehiago ez dut sakontzen ere asko, baina bai komentatzetela zerbait gehiago horren inguruan. Gehiago? Mila esker Asier, oso argi azaldu duzu. Nik uste importantea dela ere jabetzea horrelako lan batek daukan perspektiba bikoitzaz, da nolabaiteko gai kakotxartean tradizionala, baina gaur egungo testu inguruan guztiz kokatuta dagoena, ez bakarrik gaur egungo etnografia badelako, baizik eta komuna eta pribatuaren arteko tentsio hori politikagintzan landa eremutik hirietara egin duelako salto. Eta horrelako lanak erakutsi diezagukete ere, eredu tradizionala deitzen ditugun horietatik zenbat gauza ikasi daitezken. Orduan, aipatu dezun hori zure lana justu izan dela, orain arte ezagutu den sistemaren azken nolabaiteko funtzionamentua jasotzen duena, horrek garrantzia handiagoa ematen dio oraindik ere egindako lanari. Eta orduan ere galdera da hortik aurrera nola dagoen asuntoa. Alegia orain lantegia desagertzen baldin bada, nolabait enpresa pribatuen esku naiz eta diru komun, osea komun lotearen kudeaketatik herriak edo bailarak atera hori ordaintzeko dirua, nun gelditzen da hor bizilagunaren figura batetik, eta bigarrena, uso gozo y disfrute horretan, hor elkarren arteko kontrol soziala handia egon izan. Ezin dezu
dena bistan egin behar da, ze ezin dezuna da denen ondasuna dan hori, nolabait ere horrekin probetxu ekonomiko bat atera. Eta igual horra, Ameskoatan ez da inagerikoa, baina beste leku batzuetan erabiltzen dira komunaletatik ateratakoak, erabiltzen, dira adibideak, erabiltzen dituztenak, ikatza egiteko. Hor, berez txondorrak antolatu, eta tximinia edo ekonomika elikatu beharrean, ikatza produzitu eta ikatz hori saldu diru truke. Orduan, hori guztia orain nola gestionatzen da, edo zer gertatuko da horrekin? Nik uste hor galdera interesgarri batzuk agertzen zaizkizula mahai gainean. Gainera, gaur egun berez ekonomikoki eta hobeto gaudenez, baina, gerra garaian eta baditut horre artikulu batzuetatik hartuta eta bere garaian el molinero, que era el que con los curas y con la Guardia Civil, el que tenía la pitxiko zala. Eta gero, lehenengo komentatu diazuna, lantegiaren kentzearekin eta, ez daki ze pasako da, ze komentatu ziaten hauek, jendeak paso egin dula, eta batzuk inkluso suerterik ez eskatu, eta moztu dituztela beraien zuaitzak, baimenik gabe, eta orduan, klaro, horria gatazka onditzen da, ze hasten dira beraien arteko gatazkak ja limitaziones mendi barruan ere bai, ez? Eta, bagia esan, pandemian historiakin eta nola hori otsaileko asunto bat izan zen, lantegi kentzearena edo maiatzekoak, ez dut aukera izan Ameskoara juteko, eta ez dakit nola gertatu zen, telefonoz komentatu ziaten hori batzuk oso moskatua zeudela, eta nahiz eta suerterik eskatu gabe ere, zuaitzak botatzen ibili diela, baina horrek ja irikitzen du gatazka bat oso fisikoa, ez, ja ematen dela, ez ninoa, eta botatzen dut, baimenik gabe. Orduan, ikusi beharkoa. Ameskoazeko asuntu hau, Nafarroan bailara asko daude horrelakoak? Lur komunalekin? Bai, eta gutxi gora bera funtzionamentu antzerako batekin, edo? Daka, mira, duela 88 urte arte zeuden desente, baina hor egon zen lege aldaketa bat, zeuden 15 lursail potente. Gero txiki-txikiak eta fazeriak eta asko daude, baina hola komunalak potenteak zeuden 15, lanean diapositio argazki bat banekan. Eta duela hori, 88 urtean lege aldaketa bat ematen da, asko pasatzen dira gobernu eta herrien, gobernuan menpe egotera, eta mantentzen dira Urbasa bezalakoa, Bardena Reales, diela irekiak Nafar guztientzat, gero hau, Urbasa, eta gero Pirineotan ere bai Erronkari inguruan besteren bat. Hori da, handia ere bai, eta hori da bai, batzuk geratzen dira, baina kudeaketak eta ez dira exactamente antzekoak. Ez dakidana da hori, gero legislazio aldaketa horrein nola afektatu duen el que mayor número de hectáreas de monte comunal tiene. Bai, de hecho, gobernuan bertan dago figura bat dela arduratzen dena komunalen, eta ministerio baten barruan dago teknikari bat dela komunalen teknikaria. Hasitako aktibitatea, hainbeste zailtasun eta gora berak pasata guzti nola gaur daño heldudan. Eta, ikusten nahi gira, dijoala gutxiagora eta hori, baina gure pitxi bat da eta saiatu behar genduke nire iritzirako, hau nola bait mantentzen, ez da. Behar bada beste modu batetara, beste enfoke batzukin eta gaurkoratuz, ez da. Eta hori gauza komunak, gizarteak erabiltzea, idea guzti horiek niretzako izugarri humanoak dira. Zatik individualismoarekin ikusi dugu nora heliatu gehan, ez da. Eta hori izango litzateke modu batetara, pixkat errekuperatu nahi izatea, gizaki eta zuen. Bai, egia da
oain hori hasieran komentatu dena, hitzaldian hasieran, azkenean bombardeatzen gaituzte eredu ekonomiko jakin batekin, eta azkenean kapitalismoan inguruan mugitzen den eredu jabetzaren ideia batekin, eta egia da, hortik ateratzen den guztia, distopia bezala planteatzen dela, eta honek historikoki funtzionatu balin badu, eta gaur egun oraindik funtzionatzen badu, zergatik ezin da estrapolatu, zergatik gelditzen da hau, Asterix eta Obelixen herria bezala, inguratuta hor, txikia da, demostratu da badaudela lur komunal handiak ondo funtzionatzen duten, Armstrongek egiten ditu 200 piko ikerketa, demostratzeko jardinek esateuna ez dela egia, planteatzen ditu oso ondo zer den bete behar dutena lur komunal batzu funtzionatzeko, hau da eredu bat funtzionatu dezakeena, ondo kudeatu behar da, noski. Eta Ameskoarrek ondo kudeatze dute dena oso ondo dakatelako horrelatua, eta lara ikuste ditu gatazka asko daudela. Baina, bueno... Bai. Hauek, espezialista bat ez bazera, edo bertako bat ez bazera, etzea enteratu ere egiten. Eta zenbait, behar bada beste zirkustantzia batzuetan, zure lanarekin bezala, zure ofizioa zera erizaina. Beste persona batzuk ere, beste gauza batzuk egiten ari direnak, hau ikusita behar bada, izango luteke alarrako zerbait, ez da? Zure antzera. Pixka eta izpea komentatu duena leno, gaur egun hildo honek, hildo ideologiko honek ere badaukala publiko bat atzean, eta ostras, ikuste dituzu, eta ja alderdi desberdinek defenditzen dute erabilera publiko edo komunaren modakate inguruko teorizazio bat, edo hildo bat. Neri, adibidez, arreta dituzian asko, bakedan honengoen eta tabernan zegoen kartel bat jartzen zuela, subida Montejurra, Partido Carlista. Eta jartzen zuen, no sé qué, revolución y autogestión, por los comunales, defendamos los comunales, eta Partido Carlista, baina, entzuten dezu era berean, ezkerreko alderdi bat hitz egiten, lur komunalen inguruan, eta era berean orain, entzuten dezu Bost bezalako talde ultraeskuindar bat ere, nahi dula pixkat itzulia lo rural, eta hombre, hor badago zerbait. Hor badago zerbait horre gondola eskutuan, eta bere pixua daukana, ez daki garantzia, baina bere pixua daukana, defenditu daitekeen zerbait, lur komunalen erabilera ez dakit. Hainbeste alderdi zipristintzen baditu ideia horrek, gutxienez deigarria bada. Oso ondo. Bale, eskerrik asko.